Gaur ona etorri gara, gobernu delegaritza aurrera gutun bat entregatzera, adierazi zelan duela 3 urte ziklo politiko berri baten ateak zabaldu zien Euskal Herrian, eta bai jendarteak, bai eta ezkerabertzalak ere pauso irmoak eman ditu hamarkada luzetako sufrimendu eta gatazkaren konponbideari emateko, baina hala ere herritarroren eskubide demokratikoak bermaturik ez daudela salatzeko. Azken batean, hilabete luz eta denbora guzti honetan gazteon aurkako jazarpenak ez duetenik izan, eta naiz eta gure helburua gatazkaren konponbidean sakontzea izan, etengabeko jazarpenak eta bestelako salbuespen neurriak pairatu izan ditugu. Horren adierazle dira azkenengo aste hauetan hainbat gazteren kontra emandako epaiketak. Irailetik ona zugua gazte prozesuan gazte antolakunde berri bat sortzeko pausuak eman ditugu, eta gazte antolakunde horrek bere egin du ezkerabertzalearen estrategia, eta horrez gain bere irmotasuna adierazi du gatazkaren konponbidean pausuak emateko, baina hala ere etengabekoak izan dira gure kontrako jazarpenak. Horregaitik salatu nahi dugu gure jarduna erabat publikoa izan dela, eta horren adierazle dira bai Euskal Herri mailan, baita nazioarte mailan ere hainbat eragileekin eman ditugun harreman birak eta guk egin dugun lan publiko guztia, eta zelan iruditzen zaigun ulergaitza eta onartezina dela holango iraganeko neurriak gure kontra aplikatzea garai berri hauetan. Gure lana garatzeko erabateko eskubidea eta zilegitasuna dugu, eta horregaitik estatuari eskatu nahi diogu horrelako neurriak behin betiko etetea, eta gatazkaren konponbidean eragiten ari den blokeo egoera gainditzea, eta behin betiko pausuak ematen hastea, horrela jazarpenak etenez eta atzerriko indarrak kanporatuz. Amai horretik, gaur gure elkartasun osoa adierazi nahi diegu gazte guzti hauei. Politikan ari diren gazte guzti hauei, eta jazarpena, eta epaiketak, eta jarraipenak sufritzen ari diren gazte guzti hauei. Eta salaketa egin, salatu egin nahi dugu errepresioaren bidea ez duela moztu Partido Popularrak, Espainiako gobernuak, eta jazarpen hauekin, jarraipen hauekin, epaiketa hauekin bukatu beharra dagoela. Eta euren eskubide hori Madrilera ere eramango dugu, eta behin da berriz egiten ari garen moduan eskatuko diogu Alderdi Popularrari, Espainiako gobernuari urratsak eman ditzala bake bidean, eta Euskal Herria dagoen hildoan urratsak eman ditzala errepresioarekin amaitu, aurrera begira bake justu eta irmo bat eta betirako bat lortu dezagun.